Intxaurrak eta urrak ikusi genituen azokan zakuka saltzen. Baita eiztariek botatako egabera, uxo eta erbiak ere. Txoko batean zintzelik, burutxoa bularrean eroria zeukatela. Tontorretan zeuden zizatxuriak, mizpirak saskietan. Loreen sailean krisantemoak ziren nagusi, eta lirioak. Tomaterik ez daukat, leka eta piperra aukeran gutxi, esan zigun baserritarrak buruko pañelua ondo kokatuz. Baina porruak edo gaztainak nahi izan ezkero ugari. Itxinituen begiak. Erbiak basoan zebiltzan jauzika eta korrika, elkarri keinuak eginez, antzerki batean bezala. Eta egabera bat, Granadako Fray Luisek zioen moduan, zauritu itxura egin, eta bakar-bakarrik zijoan ibai ertzetik eiztariak erakarri, eta bere kideen etzalekutik desbideratzeko. Multzoka uxoek egoranzko lerroari eusten zioten tinko. Irekin ituen begiak. Ego haizea kosto bat zeraman errestan. Hotza eta euria izan genituen urrena joan ginenean. Eta 20 bat arkume zeuden hileran jarrita, eta hankatxoak zurbararen Agnus Dei koadroan bezala loturik zituztela. Lore izegokienez, kamelia zen azoka guztian bakarra. Baina haren pare zebilen arro eta apain, kolore moreko aza. Arrandegietan distira egiten zuten milaka antxoen sabelek, eta asko ziren alaberzua landareak, ala baratzekoak, sagar, gerezi, intxaur, gaztaina, piku edo aran emaileak, nola basokoak, aritzak eta pagoak, pinuak eta urkiak. Baserritarrak esan zuen, ez dut aldi batean Granadarik izango, baina hilarrak nahi badituzu hementxe dauzkat, goxo askoak. Begiak itxi, eta Mateoren hitzak etorri zitzaizkidan gogora. Begira, arkumeak otso artean bezala bidaltzen zaituztet, izan zaitezte basugea bezain zuhurrak eta uixoa bezain lauak. Irekin ituen begiak. Oinetakoetan kaskabar pinportak neuzkan. Azokara bidean berriro, nartzisoak eta mimosak ikusi genituen etxeatarietan. Eta astotxo bat ere bai, saskiak gazta berriz beteta, oraindik Francis Jamesen garaietan bizi bagina bezalaxe. Heldu ginen, eta faisaiaren arrautzak zeuden salga itxitatzeko, eta frambuesaz egindako marmelada kontzi handi eta txikietan. Zenbait posturen paretik pasatzean, usain goxoa sentitzen zen, mendarena batzuetan, mihiluarena edo arrosarena besteetan, eta haiekin nahaztuta, arrotz eta arro, baratxuri freskoarena. Baserritarrak esan zuen, denetik daukatia, nahi duzuena eskatu. Marrubi, gerezi, San Juan Sagar, aran hori, aran gorri, musika, tomate, babarron, tipu, laleka, alkatxofa, letxuga, erremolatxa, hilarrak gutxi alere, eta ontxoak kaskarrak, eta gereziak berdin. Bernardo Atxagaren egunak badoazi idazlanaren pasartea. Existe una pulsión y una necesidad que se está viendo plasmada en el cambio de las vidas asfixiadas y alienadas en las grandes urbes, donde se alistan en fila como hormigas en cada hora punta tras salir del vagón correspondiente de camino al trabajo. Y así 5 días a la semana. Y así durante todo el año. Y así durante toda una vida. Y eso en caso de tener un trabajo estable. Sin duda, estamos ante una automatización de las vidas redirigida a la producción y al cumplimiento de horarios y deberes que se llevan gran parte del día y del tiempo del que disponemos.
Entroncando esto con la precariedad laboral y generalizada, así como con la pérdida de rumbo, esperanza y de estímulos, tanto en las ciudades como en localidades más pequeñas, la naturaleza, y especialmente los bosques, se erige como el fuerte donde sanar muchas taras, carencias y necesidades que quedan latentes en las vidas comprimidas por el cumplimiento de unos horarios férreos y de unas responsabilidades. Una vorágine en la que desaparecen los espacios propios, donde escuchar la voz interior o poder establecer contacto visual y emocional con todo lo que nos rodea, que al fin y al cabo es la naturaleza. Fragmento del Lenguaje de los bosques del autor Asier Larrechea. Eta orain, Asier eta Bernardo Atxaga oraintxe gurekin izango dira, Karmele Jaiorekin batera solasean. Bueno, arratsaldeon. Azteko modu oberik, Iñaki Beraetxeri eskerrak benetan, hain hitzei oraindik edertasun gehiago emateagatik. Bueno, arratsaldeon Bernardo, arratsaldeon Asier, zaudete. Natura eta literatura da, gaur mai gainean dugun gaia egunotan hemen aritzen den gai hau. Erretzar askotatik heldu daitekeen gaia da. Ikusiko dugu gaur Bernardo eta Asier nondik heltzen dio zuen. Nik hasteko zuen bizitzatik eta zuen literaturatik, zuen horretatik, zuen obretan naturak ze presentzia duen horretatik hasi nahiko nuke, izan ere zuen lanetan presentzia handia, nabaria, daukalako naturak eta naturako elementu ezberdinek. Zuen harremana naturarekin, horrekin hasi nahiko nuke, zein den pertsona bezala, idazle bezala, naturarekin duzuen harremana. Ni hasiko naiz? Bai. Arratsaldeon berriro eta Karmele Jaioren galderari bigarrengo ertzetikan helduko dio, alegia natura, paisajeak, literaturan, Ze iruditzen zait errexena dela zehazten. Eta azkar esan da, segur asko zuek ere irakurle zehatenez konturatuta egongo zarete, literaturan uste oinarrian hiru paisaje, hiru geografia, hiru natura mota azaltzen dira. Eta segituan antzematen da ze eratakoa den liburu bateko esango nuke geografia o naturaleza, Bata da Tomas Mororen utopiak daukana. Ikusi izango dezu egian, utopiaren mapa. Zer da? Halako leku guztiz alegoriko bat, ez da erreala, ez dago inolako, nola esango nuke, toponimorik, halako gaztelu moduko badago, halako etxe batzuk, halako karrika batzuk, baina ez dauka inolako errealitaterik. Oso urruti dago, azkar esango nuke, Michelin mapa batetik. Ez orduan ez dago naturalik, ez dago paisajerik. Bigarren alitzateke, agian Stevensonek altxorraren uhartean erabili zuena. Hori da, leku bat, da eszenario bat besteik ez da. Eta ez pare, Stevensonek oso urruti kokatzen du. Hala, guk sinistu egiten dugu irla horretan piratak egon direla, Eta toponimiaren aldetik, oso soila da. Toponimo bakar batzuk besteik ez dira azaltzen, Utziazue parentesi bat egiten, da halako
pasadizo bat kontatzen sinesgarritasuna eta urruntasuna liburuetan. Azkar kontatuko dut. Hori da hemen Bilboko neskato batek eskolan egin zuen, azkar bukatuko dut, Carmela? Ez. Egin zuen, agindu zioten eskolarako alako ipui bat idazteko, ez da berak idazi zuen ipui bat, eta gutxo gara azkar esan da, aztezan 19. mendean Bilbon etorri zen helikoptero bat, eta orduan esan zion irakasleak, eraman zuenean esan zion, ezin da, Bilbo, 19. mendean helikoptero bat ezin da. Egin zazu berriro, egin zuen berriro eta esan zuen. Behin, Inglaterran, 19. mendean, helikoptero batek, zinezkoa dela 19. mendean, eta orduan, egin zuen berriro eta esan zuen, behin, 19. mendean, Japonen helikoptero batek, eta esan zion, ezin dela, eta orduan neskatoak esan omen zuen, ezin dut urrutiago jarri. Ez horrek ze adierazten du, askotan literatuak, idazleak erabiltzen ditula, geografiak erabiltzen ditula, natura, bakarrik sinesgarritasuna lortzeko. Stevensonek intzun bezala, altxorru artearekin. Eta hirugarrena, beste gauzen artean da, horrekin jabokatu eta ezirri pasako diot, hirugarrena da, azkar esateko baita ere, hor William Faulknerrek erabilizun Jon Apataufa izeneko konterria, eta hori zuk ikusten baldin baduzu, Faulknerrek egin zuen mapa, bere konterrerena, ze jartzen du bertan? Jartzen du, hemen erori zen zalditik Sartoriz koronela. Hemen bizizian ezakize aizpak. Hori da lur bat, o leku bat, geografia, paisaje bat, nun bea ere bizi izan den, eta nun beak ere bizipenak izan dituen. Eta beraz da, nik esaten dut, lurra eta memoriaren nahasketa bat, ez? Bueno, ze esan nahi dut nik honekin, 3 horietatik, egia esan, lehen esaten nuen beti bakarri maite nula Faulknerrena. Ez, bai maite dut Faulknerrena, eta Stevensonena, eta Tomas Lurrorena. Aurrera no, nire maitasunetan. Bueno, esan nahi dut, azteko, esan nahi dut, geografia eta natura nola erabiltzen ditugun, hori dago beti literatur lanaren eta literatur ofizioaren eta literatur idazketaren mesedetan, ez? Nola mesedeago izan, ala jartzen duzu naturaleza. Bueno, Asier Arretxeak jarraituko. Arratsaldeon, plazer bat da, Bernardo Carmele hemen egotea eta antolatzaileei eta Bilboko hiriari ere eskerrak. Erran behar dut, niretzat, ni duela 12 urte bizi naizela Madrilen, hiri handian, eta niretzat natura iturburuarekin, sorterriarekin mintzatzeko eta sustraitzeko modu badela, ezta? Hiri handi horretan faltan botatzen ditudan hainbat elementu aurkitzen ditut, eta baita ere, kasu honetan, nire aita basoko langilea da, herri kirolaria da, eta giro horretan hasi naiz ni, txiki-txikitatik, herri txiki batean, Baztango haranean, eta nik beti zura, basoak, elementu horiek izan ditut nire ondoan, ni aizkolaria izateko ezin induten, edo aitaren alegina horixe izan zen, edo herri kirolaria izateko. Orduan, nire aldetik naturaren presentzia, nire literaturan bada Faulknerren bidetik geografia eremu hori, herentzia horiei mintzatzeaz gain, nolabait aizkorarekin eta elementu horiekin egiterik izan ez dudana, boligrafoarekin edo ordenagailuarekin egitea eta letrekin unibertsu hori oso mamitsua gainera. Hainbat elementu etan, ez da, hor indar handia dago, hainbat irakaspen, jaso izan ditu edanak urteetan, eta azken liburu honetan batik bat, eta bada omenaldia, bada bidaia bat, niretzat eta sustraitze bat. Zuen lanetan, ipatu duzuenez, eta esan dugunez lehen, agertzen dira, zure lanetan agertzen dira animaliak, asko, landareak, paisaiak, naturaren elementuak. Beti balio simboliko batekin, edo beti, edo, galdera da, atzean zerbait adierazteko natura hori gerturatzea baino, helburu hori baino, natura horrekin
zerbait adierazteko, ez? Zer, bueno, haus asko, ez da, baina... Bai, hor, gogora ekarri nahi nuke, gure jaioterrian sarreran, halako eskultura bat dago, inoiz joaten baldimazarete ikusiko duzu iritsi baino lehen, 100 metro lehenago ikusiko duzu eskultura bat. Eta 100 metrotikan, irudituko zaizue, eskultura horren izena dela emakumea eta gizona. Baina, hurbilduz joan, eta konturatuko zaite, bai bat anola bestiak, halako guatzezeate laia bat daukatela lurrean lan egiteko, gehitu diotela xehetasun hori. Eta bapatian, 100 metro urrutitik hain zoragarria zen eskultura, halako esan nahi azuna, hain zabala, emakumeak gizona, gogoratu zinezke, bueno, zure amaz, gogoratu zinezke zure Andria, zure gogoratu zinezke ezakit inoiz ezagutu duzu, ezakit best, bapatean laia, bapatean da halako eszena erabat, hori oso jakinea, ofizio batena, oso mundu txiki batekoa. Bueno, honekin ze esan nahi dut. Askotan, arazoa ez da asko, xehetasun asko jartzea naturaleza edo paisaje batenak, baizik eta aukeratzea zein jarrita zeinez esan guraren aldetik. Eta adibide txiki bat jarriko dut, nik erabili bezala, erabili izan dudan bezala, Obabako delako horretan. Inork irakurri baldin badu Obaba, konturatuko zen honezkeo, han ez dagoela udaletxerik. Ez da sekula ipatzen udaletxerik. Aldiz sekulako garrantzia duga jostundegiak. Zergatik da hori, zuk bakizu, herri batean daude hainbat leku, hainbat jende, baina zuk aukeratu, batzuk ezabatu egiten dituzu, eta beste batzuk azpimarratu, nabarmendu. Jostundegia zergatik. Bueno, batzuk imaginatuko dute, herri txikietan, mutikoskorrentzat, oso leku importantea zen, jostundegia antzeudelako herriko neska guztiak. Orduan, herriko neska guztiak antzeuden, eta gu, zan dut, mutikoskorretan, gero ere segurasko, baina mutikoskorretan halako jakin bat izate gendun, nolako akote dira neskak, ez? Ze herritiketan ez da jakitxan hori segituan, kosta egiten da. Orduan, halako indar erakarpena handi bat zeukan jostundegiak, badakizu, zuk paisaje horretan, zuk kokatu ezkero jostundegi bat, horrek hartuko duela indarra. Horregatikan, indar hartze hori azkenean da balio simboliko bat. Hori da, ez da bakarrik leku bat herri batean josten jendea, ez leku horretan gertatuko dira gauza asko. Biana idatzi nuenean, da bukatzen dut, esate baterako hor badago mutil bat, ez dago ondo, zindua da, eroa da, nahi baldin badezu, eta erotzen danean zer egiten du, ies joaten da, eta beti eskutatzen da jostundegian neska artean dezu atera nahi, ez? Bueno, horregatik da, ez da, esan nizuke zenbat eta esan, uste dut, idazteakoan, uste dut, askotan kenduta, xehetasunak kenduta, irabazi egiten dela esan nahian asko, ez? Uste dut, bueno, hor, beste kasu bat aipatuko dut, euskal idazle batekin da. Generalean, xehetasun guztia jartzen dian liburuetan, eta nahi da halako defensa bat egin paisaje batena. Esate baterako Txomin Agirrek, Kresala edo idatzi zuenean, zer da, paisaje baten defensa, pensatuz, paisaje hori zala benetan, erlijio katolikoak behar zuen paisajea, eta horretikan detaile guztiak jartzen ditu. Baina hori da literatura bat, ne ustez, gaurko egunean egin ezin dana, ez dana konbenia egitea. Egia da, zentzu horretan, ez da, aipatuta naturaren elementu hiekin, oso interesgarria iruditzen zait simbologia hori eta sakoneko elementu hiek hartzen duten bizitza hori, ez da?
Gogoan dut, azkeneko liburunetarako, Lenguaje de los Bosques liburunetarako, Montxo Arbendarizekin mintzatu nintzen, interesatzen baitzitzaidan, nolatan adibidez Silencio Roto filmean, Tasio filmean ere bai, eta Nafarroko ikaizkinen inguruko dokumental horretan erabiltzen zuen natura eta inguru giroa, teloi gisa, eta ze nolako elementu eta balio horiek zituen naturak edo basoek kasu honetan, ezta? Eta Bernardok adierazten duenaren hildotik, egia da zentzu horretan talaia eta sakontasun handiko testu inguruak direla niretzat, baina balio izan didatela ere bai erraten duen gixarat, hor elementuekin jostatzeko eta bai, noski, argilune horiek, simbologia hori badagor, indar handi bat eta fokalizazio hori edo begirada hori ere garrantzitsua da. Bai, herri batean nola uztartzen zaren natura horrekin edo baso horiekin, edo idazle gisa, edo elementu horiek nola erabiltzen dituzun gero burutan duzuna edo eskaintzen dizun hori zer modutan adierazteko, ezta? Eta horregia da elementu horiek alda daitezkela eta obra ere zentzu horretan eraldatu daitekeela. Carmele, barkaio da gozat, gehitu dezaket? Noski. Ez, eman nahi nuke xehetasun bat oso garbia zer dan. Askotan ematen du, nola esan nuke, gauza batzu indar gehiago hartzen dute, ez? Deno dakigu leio batek, bai pinturan, bai literaturan, segura asko, kikarra batek, baina indar gehiago dauka. Leio batek dauka esan nahi asko, bizipen askokin lotuta daulako, eta denok dauzkagulako buruan 1001 irudi leioarekin lotuta, oroitzapenak eta hola. Baina horiek, hau esan nahi nuen, ez dea gu geuk asmatu dezakegu alako simbologia bat, bai. Baina normalean hori emana dago, guk tradiziotik jasotzen dugu, eta kasu garbia da, esate baterako, sugearena. Zu guk txikitan, gure eremuetan, guretzako sugea zan, inolako konparazioik beste animaliekin, gure ardura, gure ikarak, gure lehendak, baldakizue sugea atortzen dela gaubez, eta behiari errepetikan da esne aten diola, eta gero inork ezin dula behi hori ikuitu, baldakizue sugea sartu zitzaiola, esan nahi dut, baina hori dator, seguru asko gu jaio gehalako kristautasunean jaio gera, eta kristautasunean sugea da animali bat, era bat, gaiztakeriakin lotutakoa, hasieratik, paradisutikan horregatik bota gintuzten. Ez? Horretik ez gaude gaur egun paradisua, baizik eta gure mundu horretan, sugeagatik. Txinan aldiz, seguru asko, sugeak ez dauka inolako, olako esan nahi, olako konotazio txarri, gure kulturan bai, jaso egin dugulako. Orduan zuk hori erabili egiten duzu, badakizulako hor zehoze dagoela indarzua esan nahi handi batekoa. Eta uste duzu zentzu horretan datorren simboloa, tradiziotik datorren simbolo horrek indar gehiago daukala simbolo bezala norberaren esperientziak baino, lehen jostunena aipatu duzu, zure esperientzia, zure haurtzaroko edo gaztetako esperientzia batek horrek ere pixua dauka, ez? Bakoitzaren biografia nahi dut esan. Simboloak... Zuk, honik. Zure kasuan, ez da? Nahi dozuena. Zure kasuan adibidez azier, badago zure idatzietan beti agertzen da, adibidez, edo basoa, edo natura orokorrean, barnea hotz batekin konektatuta bezala, edo ematen du giltza bat ematen dizutela elementu horiek barnea hotz bat entzuteko edo barnea hotz bat ateatzeko, ez dakit. Bai, niretzat izugarrizko indarra du naturak eta basoek eta ordenamendu horrek, herriko ordenamendu horrek, gero baidatzi alizatiko ez da, eta simbologia hori
mistizismo hori, aipatu duzu katolizismoa, paganismoa oso interesa handikoa da niretzat, alde basati hori, basoetan, nolatan, karo aitaren aldetik jaso dituan irakaspe guzti horiek nolatan galtzen zen basoetan, hilabetetan barren atxera itzuli gabe lanarengatik, esperientzia horiengatik, eta egia da, nire kasuan, badagola lanketa bat, zentzu horretan, elementu horiekin, eta oso espazio aberatsa iruditzen zait. Basoa, natura, argilune horiekin, eta bidezidor horiekin, eta karo hor, elementu horiek, hau da, herria, haurtzaroa, izan dugun irakaspen katolikoa, katolizismotik jaso ditugun, moral, arau, bidezidor horiek, aurkikuntza pertsonala nire kasuan, identitatea, ni naizen gixan baimendu ahal izatea edo onartu ahal izatea, eta elementu horiek oso baliagarriak zaizkit metafora gisa mintzatu ahal izateko dela txoriaren egalaldia, dela basatiaren eta herria eta hiriaren arteko oreka edo desoreka hori, ez da? Orduan egia da, nire kasuan beti jotzen dut autobiografikotik, memoriatik, nire kasuan egia da izan dudan haurtzaroa eta familia ingurune horrek ematen didala izugarrizko materialea, konstiente naiz izan, irira joan Artio, nire ingurunean hainbat kontu aipatu Artio eta nolatan erreakzionatzen duten edo zentzu horretan, ez da? Orduan, egia da, nire kasuan badagoela, begirada bat, beharrezko helduleku bat, behar bada, zentzu horretan, izateko eta egoteko. Handirino ematen dut. Ez, gaina bakizuek gertatzen da barkatu alako aitorpena egitea, baina nik alde honetatik ez dut ez ere haitzen, alde honetatik ondo. Ez orduan joera daukat Karmeleri begiratzeko baimenez, ez esan nahi nun dena dela hori da, nola lotu, nola harremanatu norberaren esperientzia, beti da sui generis, beti da partikularra, berezia, eta gero nola hori lotu lehen aipatu dudan tradizioak ematen dizkigun hori, zuge eta delakoekin. Nik uste, bai literaturan eta bai gure eginkizun gehienetan, o gehienak ulertzeko, ne ustez oso metafora ona da, nola ikasten dugun guk idazten, baina naiz ez idazten literatura, bezik eta idazten letrarik letra, ez? Eta nik uste dut aurrena dago alfabeto bat hor, eta alfabetoak lotzeko modua, eta zu kaligrafia eskolan egiten duzu, eta apurka aurrena ikasi egiten duzu, alfabeto hori, eta ikasten duzu, nola lotzen diran letrak, eta hori. Hori, zure letra oraindik ez da letra ikasi, ja, eta zu lasaileko aldi mazara, zure letra dauka, sekulako antza lasaileko beste guztiekin. Eta horrela xe da, baina hori apurka zure letra bihurtuz doa. Eta gainera, urteak beteala, baita ere letra horrek bapatian, nola zen seinalatzen du, zure gorputzaren egoera, zure buruaren egoera, ez du berdin idazten 80 urteko batek, nola 40ko batek, antzeman egiten da, gorputzaren egoerare letra horretan, oso personala da, ia ahotsa haineko zea dauka, partikulartu zea dauka. Ordu nik esan dut honekin, niretzako, nik jaso ditudan, tradiziotik jaso ditudan letrak, alfabeto hori, gero hori beti alegintza zara zure esperientzia personala adierazteko, sugea diodan bezala, esaten dut baita ere, zesango dizunik, kristautasunak inari gara, orduan Golgotaren idea, hori guk jaso dugu tradiziotikan, eta agian zu alako egoera batean zaude, eta iruditzen zaizu sufrimentuzko egoera dela, eta Golgota da irudi bat hor daukana, edo Getsemaniko
lorategia. Baina, hori idea batzuk, gero, jakina, daude, beste azkeneko simboloa bukatuko dut, tradizio guztian, tximeleta eta hilobia lotuta daude. Tximeleta litzateke bizitza espirituala eriotzaz gain dagoena, eta horretik askotan marrazten da hilobia eta tximeleta bat egan. Zuk hori daukazu letra hori, alfabetoko letra hori, zuk erabili dezakezu, zure gauza kontatzeko, zure esperientzia kontatzeko, edo ez. Baina beti daude olako elementuak, eta berdin kristautasunarenak nola azkeneko pelikuletakoak. Egila etortzia zilegi bada, ni oain egiten nahi zen testuan, nire referentzi simbolikoa pelikula goatuko zeate, el bueno, el feo y el malo. Orduan, hain naiz arekin egiten, baina zergatik badakitelako danak goatze dutela hango musika, eta bar. Alfabetoa ezagutzen dutela, beraz partekatu dezakegu. Idaztea ikasi egiten da, ez da, idaztean. Hori bezala, inoiz izan duzu, naturarekiko harremana ere ikasi egiten dela. Bai. Hoi da agian, gaurko ni pensatu dudan, agian ideia bakarretako bat, ez? Eta da, ikasi egiten dugu, erakutsi egiten digute, natura edo paisajia ikusten. Ez da berezko gauza bat. Eta historian barrena ere, okerrez banago, aurrena pintura izan zen, eta gero pintura Flandesen eta paisajeak hasi ziren pintatzen, eta orduan gero, handikan begirada ezi egin zen, eta jendea hasi zen ikusten natura ingurukoa, hasi zen ikusten paisaje bezala. Konturatzen baldin mazarete, oso aldea ondila dago, alde batean naturaleza, natura, bada, elikagaia ematen digun tokia, edo gure etxeak eta egiten ditugun tokia, baina ez da leku bat begiratzeko toki bat. Iraganean oso zaila da aurkitzea, iraganean zaila dut, guatzen naiz esate baterako, Tour de France izeneko ibilbide bat egite zuten Frantziako, esateko burdingileak, ezagite, arrotzak, egite zuten alako buelta oso bat, lan eginez herri Frantzia guztian. Nik irakurri ditut langile horien hainbat memoria. Ezinezkoa da memorietan aurkitzea esate baterako. Oso arras ederra zan eta izar batzuk azaldu ziren ertz batetikan. Ezinezkoa. Ez dago paisajerik, ez dute begiratzen, ez dute ikusten hori, ez daude ezita horretarako. Orduan, hori sortzen da batez ere pinturaren bidez eta, esango duke, gehiena 19. mendean hasten da sortzen paisaje eta pensatu natura dela leku bat begiratzeko leku bat dala. Eta horrekin batera, bukatukoet, horrekin batera, paisaje sortzen danean eta natura begiratzeko zerbait bihurtzen denean, horrekin batera sortzen dira beraz gauza berezia, sortzen dira paseoak. Lehen ez du jendea paseatzen. Sortzen dira paseoak. Hor dago Rousseauren liburu bat, antologikoa, Legebegi, ibiltari bakarti baten, esango nuke, ensoñazioak edo. Da bakarrik paseatzearena, eta hori da oso goza modernoa, eta lotuta dijoa, kontemplazioa, paisajea, paseoa, bakarrik paseatzea oso goza arraroa da. Gaur egun ere pixkat arraroa da, hobeda beti zakurre bat eukitzea itzeki hori izateko, eta jendeak esaten du zakurra paseatzera etorri da. Baina horretik esaten dut ikasketa bat dala, eta nola ikasten dugu, zeharak aipatzen du bere aita, ez du esan, ez dakit esan behar da, nahi eskolari ospetsua larretzea. Baina, da azkeni aurrena etxean hasten zara, eta gero eskolan, eta gero irakurketen bidez, eta gero daude teoriak, eta ezakin nola, zu ikasten zoaz. Alfabeto bezala, geho eta geho dakizu, kontemplazioak giro eta zehatzagoa da, edo geho eta berriagoa da, ezakin nola esan. Nigo atzeten gauza bakarra, hasier barkatu ez, bakarra ez, aurreneko gauza, naturari buruz, da gauza bat guztiz erreakzionarioa. Eta izan zen, gure etxeko,
amona batek, izeba amona ez dakit zertzen, arek handikan kontatzezun, guri kontatzezigun ume bezala, ze zoritxarreko izan zen Lutero, pensa, piskat, zegoen atzeratuta kontu. Eta esatezun, bai, esan zion behin bere amorantiak Luterori, ze zeru ederra, dana izar dago, eta esan zion Lutero, bai, baina ez izango guretzako, protestantia zalako. Orduan, esatizu, ze eder izar dago zerua, bueno, bapatean zerua izar dago, enizan konturatu, bueno, haste zara, izarrak begiratzen eta dana begiratzen. Bueno, hasier. Agian, esan duzun horren aritik, paisaia begiratzen ikasteko edo distantziak, hasier zure kasuan, ez da? Distantziak ere eman aldizu, bueno, beste begirada bat, eta agian ikasi dezakezu zerbait zure paisaia izan den horretaz, baina urrunetik, batzutan urrundu egin beharra dago zure paisaia hobeto ikusteko, hori da gertatu zaizuna zuri Madrilera joan ondoren eta... Justuki horretan pentsatzen nuen Bernardo entzuterakoan, ez da, distantzia geografiko eta emozionala badago nire kasuan, duela 12 urtetatik ona, eta elementu horiek zera desberdinetan begiratzen ditugun eta urreratzen garen, ez da. Juzun gixan, nire aita herri kirolari ezaguna da, urtero hortxe dabil, apostuek gibeletik eta esentzio horiek irakasten saiatu izan da haurtzaroan, erabezaroan, eta, karo, zu, kasuntan, ni enitzen konstiente ze aberastasun neukan nire inguruan, ze irakaspen nituen, kasunetan nire aitaren aldetik, bera basoko gizona da, basoko poeta, gaur egungo basa jauna da nire aita. Eta, karo, nik bertze helduleku batzuk behar nituen erabezaroan, kalekumean nintzen, eta etzen batere erresa beraien hildotik segitzea. Karo, beraiek izan duten biografia horiek eraman dituzte, halako herrikirolari indartsu eta kementsuak izatera, ez da? Orduan, noski, nire kasuan oso baliagarriak izan zaizkit, bai nire bizitza pertsonalarako eta baita idazketarako ere distantzia geografiko eta emozionala pixkanaka, karo, begirada horrekin baso horietara, bide horietara, hurbilarazi eta bidaiari baten gixan, bai elementu horiekin, bai iragan horrekin, bertzelako harreman bat izaten hasteko, eta bertzelako solasaldi batzuk, eta hainbat, korapilo, isilune, ulertu ahal izateko, ezta? Eta egia da, karo, azken liburu honekin bete-betean murgildu naiz baso horietan barrena, zer nolako esentzia eta irakaspenak jaso ditudan zentzu horretan, ezta? Zein baliagarriak zaizkidan niri, ibilaldi horiek eta elementu horiek Madrilgo bihotzean bizi naizen honetan, ezta? Orduan, egia da niretzako arnasa dela, niretzako erresistentzia gunea da gaur egun gainera natura eta basoa bizi ditugun garai hauetan, kutsadura dela, klima aldaketa dela, eta orduan hor, egia da hainbat bidezidor edo elementu daudela tartean gainera aurtengo gaia hori izaki, hor hildo horretan, ezta? Eta bai, bete-betean baliagarria izan zait eta lagungarri distantzia hori. Zure kasuan ere, Nevadako egunakin ere distantzia hori hartu duzu zure herritik? Utziazu esaten aurrena, larretxea eta bera hor dagoela eta ni behaita ikusi duela askotan. Aizkolari lanetan, lehen ahi ginean ikasi egiten dela, naturaleza eta paisajea ikasi egiten dela hori, eta horreko batuit irudi bezala, baita ere asko gustatzen zitzaidan, eta oraindik gustatzen zaidan eszena bat, eta da, aizkolari bat ari da bere enborra mozten, eta dauka alduan gizon bat alako txotxa batekin, alako makila batekin, eta etengabe esate jo, hemen, eta nahi miresgarria egite zait, nola erakusle horrek, nola ez zuen zalantza izpi bat ere, oso zoragarria da hori. Hala da, behin ez baduz estena hori ikusi merezi du, eta da, baina etengabea da, ez da behin gelditzen.
Eta beti daki nun jo behar duen, eta eskolariak obeditzen dio. Eta oso interesgarria da, Bernardo, eskolariaren arkitektura, ez da? Zentzu horretan ere, nire aitak, badaki, zein eskolarik moztu duen egur bat edo bertzea zentzu horretan, eta oso, bai... Eskolariaren marka gelditzen da agurrean. Eta bere ezaugarri fisiko edo orokorren arabera, arkitektura bat, modu bat badu moztu alizatiko edo bertzea. Ez da hor badagotik irakaspen handiak. Zango izutu hain Nevadakoa. Nevadakoa eta, hor badago horrena eta pena da, zait goatu ekartzea, baina hor dago Axularen esaldi zoragarri bat, badio bere etxetikan, herritikan alde egiten duenak edo aldentzen denak, esaten du behak, denbora batean eukitzuen dela burua jiratuta bere sorterrira. Eta halako batean burua zuzendu egiten duela. Eta handik aurrera esaten du, ja ez da gehiago bere jaiotarriaz gogoratzen. Badu horrek bere egia taula. Baina esango izu zehatzago, leku batzuk, lehen esan dugu ikasi egiten dela eta dena begiradak egiten duela, gure buruak. Eta hori egia da. Egia da, baina nik batzutan zalantzak dauzka. Esate baterako Nevadan desertura eramaten inutenean, edo maiz joaten ginen, hango Euskal Amerikanoekin, o Euskal Amerikano lagunekin, desertura. Eta desertuak, dik uste, naiz eta zuk sekulez pensaturri buruz, ez irakurri egiten du, hori da, hoi literaturan dago, romantikoak ere esaten zuten, da sublimearen modu bat, ez? Halako lurralde bukaezina, eta badakizu ez dagoela bizitzarik. Eta horrek berez, zaki nola esan, iman batek, burnizkoak bagina, eta iman batek tirako baligu bezala, sentitzen zela, hor zerbait gertatzen da. Eta zerbait gertatzen da, ia fisikoa dena. Eta esatzen zuten, sublimea eta romantikoak horri buruz aurrena dala alako sentimentu, ikara sentimentu bat, ia negar egin arazte izuna. Eta giro hori bihurtu daitekela kontrako alako poza handi bat. Eta jakina, hori da nire bizitzan esperientzi handienetako bat. Eta bakarrikan hau ere etxeko kontuk, lotza galtzen deuta. Etxeko kontuk ere esaten ditugu, baina uste dut irudi hau oso una dela ikusteko, konprenitzeko zeratik egiten duen desertuak impresioa. Hau da, gu iuta, egoaldetikan, Arizonara abiatu ginen, eta dena zan desertua. Desertua, eta ez zegoen ezer, ez esker, eta ez eskubi. Eta gure kezkazan, umeago txikiak ziren, eta kezkazan esnatu ingo zela, eta kontuatuko zela zuzen ere, hartuko zutela fizikoki ere kolpea. Orduan, esnatu zirenean, segituan ez eginen, jostaketan, guraso gizajuak egite duten bezala, eta orduan hasi ginen, eta ikusi-makusi. Oso polite esan zen. Ikusi-makusi, eta azizian umeak, eta aurrena denbora. Eta ez zegoen ezer. Kendu zeta zerua, edo L lurra, ez zegoen ezer. Ez zegoen ez da sastrakaik ere ez zegoen. Ez zegoen harrikozkorre bat ere, ez zegoen ezer. Eta orduan, ikusi-makusi guztia, izan zen kotxe barruko gozakin. Hoi da, horre emateu ideia, lehen aipatu dugu eskultura hura eta ez dagoela xehetasunik. Orduan, xehetasunik ez dago, beraz, ia antxe ikusten duzu paisai bat alegorikoa be horretan. Alegorikoa zezuk horri buruz eranzten diozu zure pensamentua, zure ametsak, zure ikarak, baina lurra hor dago eta da benetan eriotzaren zera bat. Garaiatan ezagutu nun idazle mexikar bat, eta hiltzan gizahua, eta guatzen naiz, beak ere desertuaz, asko idatzi, eta esan zidan, nola esan zuen, el desierto, sí, el desierto, después de ver el desierto, todos los paisajes parecen decorados. Eta egia da. Eta ordu niretzako ara joatea, noski egite zidan, aurrena
kolpe hori ematen zidan, eta orduan babesa, eta esaten dugu, zure sorterrira, besteak agian sorterrira, nik nire haurtzaroko sorterria. Hori zakitze misterio dan, baina nahi iruditzen zait sorterriak geota sinistua hona, sorterriak duen, sorterriak haurtzaroko lekuak ze indar duen. Nik han neonian da, ikara horiekin eta beste ikara askorekin, neonian, nire babesa gauetan zan pensatzea sorterriko kontuetan. Hala da. Enun pensatzen, Masaubek esatezun, persona bat dala, una persona ez deonga, ez el bachiller. Bueno, nire kasuan ez. Nire kasuan da lehenago. Bueno. Zure liburu honetan Asierre bai haurtzaroa ere hor dago, oso markatuta agertzen da, edo oso garai hartan halako handiak hartuta, ez? Guztiz, eta nolatan, karo, Donostian adibidez, aizkolari australiarrak ikusi nituen bortzurterekin, edo, aur bat nintzela, eta badaude oso argazki familiar politak, aitak, izugarrizko irribarriarekin, eta ni umetxo bat nintzela, hortxe aizkolarekin, edo eta nolatan goititzen nituen zurezko harriak, ezta? Hortxe jauntzi, beharrezko jauntzi hoiekin. Karo, aipatu duguna, ezta, hor, izugarrizko indarra dute zenbait haurtzaroek, eta nire kasuan, karo, horren artio konstiente ez nintzen elementu hoietaz. Eta nolatan niretzat baliagarriak zaizkidan, interesatzen zaidan literatura jorratu alizateko, ez da? Dietarioak, liburu autobiografikoak oso maite ditudan liburuak dira, eta zentzu horretan nik egin dudan itzul bira hori izan da baita ere topaketa batena, ez da? Kasu honetan aitarekin, herentzia batekin, pixu zitzaidan abizen eta inguru giro batekin elkarra aurkitze bat, ez da? Hainbat, liburuen ondorioz, lortu alizatea bake pertsonal eta topaketa familiar pozgarri bat, ez da? Eta hor badaude, prozesu pertsonalak tartean, eta errexena batzuetan badela, ez da? Gibileratez begiratzea, eta aitzinerat jarraitzea, eta zama ditugun elementu guzti horiek, eta iragan hori hor giberean uztea, eta aitzinerat horrela egitea, ez da? Orduan, batzuetan prozesu pertsonal sakonagoak, zailagoak zaizkiku, elementu horiei, mamuei aitzinerat begiratu, eta kasu honetan gero pozgarriagoa da, edo familia gisa, eta pertsonal gisa egin alizatea, ez da, orduan, bai hortxe, haurtzaroko kontu guzti horiek. Zure liburuan ere zier, mundu horretako, hau da, zu bizi izan duzu munduetako jakituria naturarekiko, ez? Hori ere agertzen da, iruditzen zaizue bioi, gero eta gure gizarte honetan, gero eta jakinago garela naturaren inguruan, hau da, irian bintzat, edo iriko jendea, edo txori esaten dugu, ez dakigu ze txori dan, arbola esaten dugu, ez dakize arbola dan. Uste duzue gero eta, ez jakinagoak gero garela zentzu horretan. Zan daiteke, ni ala izan naiz. Karo, etxean alako irakaspenak izaki eta ezagutzeko zuaitz bakoitza, elementu bakoitzaren zainketa, prozesuak eta guzti horiek, irakaspen horiek ez ditut entzun edo behar bezalako atentziorik eskaini, ez da. Eta egia da, gizarte bezala eta pertsona bezala, ez garela konsiente, zer nolako garrantzia duten basoek eta inguru giro horiek gaur egungo bizitza honetan, ez da? Karo, ordutegiak, konpromezuak, hiriak ditugu epizentru gisa, gainera badugu tendentzia hori gainera munduan hirutik bi biziko gara 2050 urtean hirietan, hau da, badago tendentzia bat, herriak eta basoko zaintzaile horiek, eta ordenamendu hori galtzeko eta kasu horretan
zaintzaile horien beharra badugu, ezta? Nolatan baso horiek garbitu, zaindu, eta zentzu horretan hurbilketa baten beharra, eta arestian aipatzen zuen bezala Bernardok, naiz eta ikasitako hurbilketa bat izan, basoek badituzte hainbat elementu beharrezkoak ditugunak gaur egun hainbat gabezi eta hainbat desoreka osatu ahal izateko. Ezagit, hor, nola esan, hor komeni da beti lagun bat eukitzea, botanika ikasi duna. Eta ez dut esaten bakarrik broman, Hoi da, lehen aipatu dut eta hitz bat aztu zait eta oain esango dut. Lehen esan dut ikasi egiten dugula, ez? Beste modu bat esango dut oain. Guk beti behar dugu gidari bat behar dugu. Gure bizitzan, zer nahirako gidaria da funtsezko personai bat. Eta kasu askotan, gidari hori da esate baterako ofizio bat dakiena. Baina berdin litzateke esan dut botanikoaz egia da, nire paseoak aldatu ziren izugarri, lagun batek botanika ikasi zula, eta gehoarekin joaten ginen, eta benetan zan ikastea, belar guztiak ezagutzen zituen, eta esaten zuen, eta zen desberdintasunak. Eta gero, irakurketak eta egin dituenean, kontuetu nintzen askotan oso naturari eta paisajeari buruz eta paseatzeari buruz oso liburu ederrak idatzi dituzten idazleak, Rousseau eta gaur egun asko ospatzen ari gehan Thoreau, hoiek izugarri egiten, ez ziren bakarrikan poetak edo ez ziren bakarrik idazlea, naturalistak ere baziran. Eta beraz, egia baldin bada poesia xehetasunetan dagoela, hoiek zaukaten xehetasun hori. Zuk ez baduzu ezagutzen, nola esan, zuk ez baduzu xehetasunak bereizteko gauza espaldimazea, xehetasun horren utsunia estereotipoarekin betetzen duzu. Eta daukazu naturalezari buruz, sekulako irudi estereotipatu, utsa. Orduan, botaniko batekin ez da hori gertatzen. Baina esatizut baita ere, arotz batekin joaten baldimazara, zoragarria da, arotz batek nola hitz egiten duen egurraz. Barkatu, zoragarria da, pelotari izan dago batek nola hitz egiten duen pelotaz, benetan. Hori da, ofizioak duen edertasuna, hori gure bizitzan, ez dakit nola esan, hori ezin dugu gutzi oita horren bestez eta bazterrean, inolarez, edertasun handia da. Bueno, linternero bat, etortzen zaizu etxea, eta da esplikatzen tuberi buruz, eta beretan mundu oso bada. Zeinek esango luke, baina berantzako mundu oso bada. Nik uste dut, orduan, beti behar da gidari bat. Irakurtzen ikasteko ere, behar da gidari bat. Gidari txarra baldin baduzu, irakurle txarra izateko arriskoa dukazu, edo ez irakurle izatekoa. Eta naturaleza buruz nik eta paisajari buruz ikasi dut lagunen bidez edo gidarien bidez ikasi dut. Eta bueno, ez dakit nola esan, eta dramak ere ala ikasi ditut, zetik nahi gira eta igual hain zuzen ere estereotipoak betetzen duelako utsunea, baina askotan, zu badakizu, herrietan esate baterako, odolarekin dagoen harremana, ez da hiri batekoa, Odolarekin esan nahi du, geotortze zaizkitzu burura, baina zuk ikusi duzu behi bat, kalian gora pasatzen, eta gero juntzak horrik atzetik, eta kontuatu gabe sartu zean matxaeran, matxaera esaten genion, sartu zean matxaeran, ikusi duzu behi hori erortzen zerraldoan, eta etzaizu azten bizitza osoan. Esan nahi dut, esperientziak ez dira bakarrikan, behia eta ez polita eta matxe egingo diot behiari, eraskotakoa. Baina, bueno, esan nahi dut, gidaria behar da. Eta gidariarekin mundua zabaldu egiten da, mundua haunditu egiten da.
eta espaukazu ezurrara gizkoa, horrena da, liburu batzuk eukitzea. Bidean. Bai, gogoan dut adibidez aurra nintzela, eta nolatan zerriltzea adibidez ezta. Zerriltzeak aurraren begida horretan suposatu izan zuen impresioa, odola eta usaina ere bai. Eta interesatzen zait guztiz gainera naturaren eta basoaren irudi hori, basatia, biziraupenaren irudi hori, eta alaxe baita nire esperientzia horretan, aitaren kasuan edo azken urtenetan ezagutu dituan pertsonen aldetik ezta, badagoelako irudi naif batzuetan hirietatik herrietara eta basoetara, eta badago kontemplazio hori, edertasun hori, simbologia hori, baina baita badago egunero bizitza aitzinerat atera behar hori ere tartean ezta, eta neguak eta gogoan dut adibidez nire aita egon zela adibidez 2 hilabete kandantxun dirurik gabe baso batean animaliak zaintzen eta zenbatu behar zituen, zenbat bala zituen animaliak hil alizateko eta gero berak jana alizateko ezta, eta zentzu horretan eta gero sartzen zituen puska horiek lurrazpian ezta, bilduta ezta, eta orduan eta hori realitatea da ere, biziraupenaren realitatea garai batean eta kasi gaur egun ere bai, ezta? Nolatan, eta pentsalari horiek, eta nolatan egiantzakortasun horretatik, eta ez bakarrik kontemplazio gutxal horretatik idatzi ahal izan duten, eta iruditzen zait oso garrantzitsua, hori, esperientzia horiek, ezta? Bizi ahal izatea, hor, basoan, eta bertatik, transmititu ahal izatea, ez da, bihotz horretatik. Hor leheno, hasi naiz txeko kontuk esaten da, baina zita. Gero esaten du gidariena eta nola ikasten dugun, eta ez, egia da, oberen alitzateke, Alejandro handia bezala, Aristoteles eukitzea hemen, eta arek erakustea, baina, bueno, ez da erresa. Alejandro handia izan gabe. Baina orduan ikasi egiten dugu, modu askotara, eta kontatuko dut gauza bat, aitan nik arotzan nun, egurrakin baita, ez? Eta orduan, arotz gehienak bezala garai hartan, hori, behaz bat erdiaino kendu bat zeukan, bestia geizki, bestia zakiz ez. Baina, eguneroko bizitzan, eta gidari gabe, eta nola, itxura batera, inolako garrantzirik itzion ematen gizarte hartan horri. Nahi eta bilen ikusi horra begira, irituko zitzaion normal. Bueno, harik eta Kafkari buruzko liburu bat irakurtzen hasi nintzen arte. Hasi nintzen liburu irakurtzen eta segituan azaldu zen Kafkak bere etxean zeuzkan, beak segurotan lan egin zuen, segurotan, eta orduan beha joate zen segurua ordaintzera edo merezizun, eta orduan eramate zituen alako txartel batzuk bezala marrazkiekin nolako behatzak nola zeuden mastrakatuta, o nola zeuden moztuta, o nola zeuden, eta orduan ikusi ditunean marrazkiaiek Kafkak nunbait erabili zituenak bere seguru lanetan, esan nuen, Kafkak nahaita bizitatu izan malu, agian, igual emango zion. Zerbait, ordain bat, ez? Baina, orduan, esan nahi dut, gidariak, zu hor zaude, eta zakit, ez duzu 20 urterekin gauza bat ulertzen, baina bapatean 40ekin konturatu ditezara. Eta hori da naturalezarekin, etxekoekin, eta danarekin. Behar dugu gidatuak izatea, baina behar dugu baita zainduak izatea. Zaintza ere aipatu duzu, zure hitzetan, naturak zerbait erakusten badigu da interdependientea garela, ez? Guztiz dependienteak naturarekiko eta beste pertsona batzuekiko ere, ez? Eta bizigaren mundu honetan eta progreso delako honetan hori albo batera usten da zaintzaren, zaintza hitza importantea da eta ez dago, ez zaio eredu ekonomikoan eta abar inolako garrantzirik ematen. Guztiz, gainera oso interesgarria da, adibidez, aita basoko lanetan aritzen da, badauka hor entrepresa txiki bat, dela urte batzuetatik,
Eta nolatan, arazoak dituzten pertsonak kontratatzeko, basoak ustiatu alizateko, ezta? Eta nola irakatsi izan didan zaintzailea den bera, zentzu horretan nolatan, zahartua dagoen zura moztu behar den, zuaitz txikia hazi alizateko, metafora interesgarria dago eta baita ere, ez gara hartzen, landak eta hautsarekin ez ditugula basoak birformulatzen edo zaintzen, ez da hor, badago garrantzia handia, inbertsioan, basoak ustiatzeko, modu orekatuan noski, ekosistemak jarraitu alizateko, eta aipatu dugun gixara, ze irakaspen ematen dizkiguten, bai naturarekin, bai basoekin erlazionatuta bizi diren pertsona guzti horiek arlo desberdinetan, ez da? Eta hor, elementu horiek ez ditugu kontuan, ez ditugu eguneroko agenda horietan barneratzen, pertsona bezala eta gizarte bezala nik uste, ez da? Eta nik uste begira da, proiektatu behar dugula zentzu horretan gizarte bezala ere oreka batean jarraitu alizateko, ez da? Eta ez gara konstiente zer eskaintzen diguten zentzu horretan baso horiek, ez da? Izenburuak ere, itzaldi sorta honen izenburua naturara itzuli, ez, esaten du, utopia literarioa ote den, edo naturara itzuli, edo naturara zentrora ekarri, naturara gure bizitzetara, gure hirietara, zentralidade bat ematea, bai naturari eta bai pertsonen zaintza horri, ez? Zein izan daiteke irten bide hori. Oso zaila da, nahi ustez, ez? Oso zaila da, jakina hau dena, lotuta dago logikarekin, ez? Logika kasu enten ekonomikoarekin. Nik uste dut, aspaldi honetan, gu bizigera, logika ekonomikoaren mende, eta beti lehen ez den da logika ekonomikoa, eta oraindikan ere nik uste zaintzaz ari garela gurea bezalako gizarteetan, alegia, oraindikan ere tradizionalak dira, zorionez, arle oskotan, beste batzutan ez, baina batzutan oraindikan familiak eta zerako zaindu egiten du, bere nola esango duke, tarteko ahuldua. Eta hortan, pensa, eta hau, guantxe bururatzen zait, lehengo unian hartapuerkan izan itzelako, eskonda joan nahi, zaten hori aholkuri ematizuet joatekoa. Zue badakizue, hartapuerkan, paleontologoek egin dute aurkikuntza bat, ne ustez, bilotza bete zeiguna, zeratikan ikusi dute, orain dela, uste dela, Homo sapiens espezia baino lehenagokoa, eta zagiz 7.000 urte dala, edo, konturatu dira, bazala hor egon ziren, izaki haien artean bazala, neskato bat ezin zuena murtsikatu, ezin zuela mastekatu, ezin zuen jan, arazo bat zeukan matraile zurrian, eta ezin zuen jan. Eta alare ikusi da, neskato hori 14 urte arte bizi izan zala. Beraz, orain dela 7.000 urteko gizaki haiek zaindu egin zuten neskatila hura, eta bizi izan zen 14 urte. Bestela hilko zan zeitun eta ez zuten. Oso datu bat irakurtzen duzunean, benetan, horrena gorrotatzen duzu eskor guztiak, zatekan iruditzen zait, horrek adierazten du, gure espezian, gure genetan badagoela zaintzaren zera hori, behar hori o nahi hori badagoela. Horrekin batera, badakizu gaur egun, eta beste gizartetan ikusi izan duet, estatu batuetan, esate baterako, zu badakizu, zaintza gertatadin horrek balditula baldintza batzuk, baita paisaje baldintza batzuk ere, eta baita geografia baldintza batzuk ere behar dituela, eta komunitate baldintza batzuk ere behar dituela. Esate baterako zure inguruan jende guztiak lan egin behar baldin badu, 13-14 ordu egunero uskeria irabaziz, ezin da hor zaintzaik egon,
edo zu bizi baldin bazea, ez dut esango, bazpare hemen ez badago inor, nongoik ez da egongo hemen, Fenixekoik ez da egongo, bueno, zu bizi baldin bazea Fenixen zaintzeko zure ingurukoak arazo handiak dituzu, zeatik, Fenixen ez da hiririk, ez da hiriar ez dago, da halako, ez da nola esan, etxe sail batzuk, sakabanatuta, eta bueno, orduan esan nahi dut, gaurko egunean, agian, arrisku bat, ez dut uste hemen, eta Europako hegoaldean ere, eta ez iparraldean ere. Uste dut hemen ez dala gertatuko, azken muturreraino, baina munduko leku askotan, dala miseria, dala esplotazioa, dala okerreko urbanismo, bueno, nik uste dut zaintza, eta puerka goen dela 800.000 urte egia zana, eta egiten zana, hori hasi da, suntsitzen, seinale batzuk badaude hemen ere aidala gertatzen, ez? Hospitalak eta nola betetzen diran, eta, bueno... Zuen txanda dorain, izaten diate, ordua da, hemen zaudeten guztiok, galderarik egin nahi baduzue, zuen momentua da. Ez dakik galderari dagoen. Hemen dagoen. Arratsaldeon. Gizakiak eta natura, eta nire galdera, batzutan gizakiok pentsatu izan dugu naturaen gainetik garela, gehiago garela, eta gure hizkuntzan ere askotan adierazten du, baitere guk moral bat daukagu gauza onak eta txarrak berizten duguz. Landarek, egunotan hemen Stefano Mankiuso uste dut ibili dala, da bera daukara El futuro es vegetal liburu bat, landarek ere adimena daukate, sentimena daukate, animalie baita ere. Eta gaur bero etorriatak galdera da, zer sentitzen note dauen belarrak, belar txarrak deitzen diegunean, batzutan, gure oroiakintasun horretatik, edo zer sentitzen note duen animali talde batek, jakinda, gizaki talde batek la manada jarri diola bere buruari. Erik ez dute ondo haitzen, orduan ezin dezut, ezakite ezki zen galdera barkatu, ez dut haitu ondo. Bueno, nik azkeneko, piskat gaizkintzuten zen, dena den, baina bai aipamen hori egin duzuna eta besteak beste ze pentsatuko luketen guk belarrei, belartxarra, ezesko edo alako negatiboak jartzea naturari kontuan izan da. Nire interpretazioa da, galderaren interpretazioa. Naturari alako... Baina horrek erantzun erresa dugu, aurreneko aldiak behintzat, ez? Natura, bueno, belarrei, animalilei eta jartze zaizkile izen txarrak, baserritarraren zat txarrak direlako. Ez da besterik, ez da, lehen aipatu dut, hemen daude, aigia bi natura buruz. Bata da, natura bat elikagai duguna, hortik hartzen dugu janaria eta daria, eta horko osagaiekin guk egiten dugu gure etxea eta gure egoitza, hori da natura bat. Eta beste natura bat da guk begiratzen duguna. Ez bakarrik belar txarra, ez dago lapaitza oso belar txarra da, zure etxian, zure belardian lapaitza sartzen baldin mazaizu, arazo handi bat daukazu jatena emateko zure ganaduari. Baina ez bakarrik hori, niretzako izan da apur bat harrigarria, esango izuet azkar, hasi zen garai bateko bersoak eta aztertzen. Ze mezu, ze ideologia zegoen horreta horra. Eta zer karritu nahu gehiena, eta zuk esan dezorekin bat nator, ez dakizuzuk ze berso, baino berso esango nuke amorraziak, berso batzuk era bat, zeinen aurka, animali, musarra eta ipurtatxa eta aserilla eta, baino behalditako gorrotuakin, hori da,
Badaude berso batzuk, eta ipurtatxa uste, nik ez dakit zehazki nolakoa da ipurtatxa uste, erbinudea, eta horiek, uste bealdeko kalteak egite zituzu. Eta orduan, baserritar bati, jantzizkilon, baina da, gizarte pobre batian bizi dira. Orduan, jantzizkilon, ez dakit, eman dezagun 10 txito, eta juntzan bersolariaren gana, eta esan zion, jarri bersuak, animali nazkante horren aurka, eta hortxe daude bersuak. Esan nahi dizut, naturari buruzko iritzi txarrak eta, juzku txarrak eta, oidanak datoz, arlo horreta, ekonomikotik. Eta oso ulertzekoa da, oso ulertzekoa da, zertikan. Baina, zu justu bizi baldi mazara, hemen jendea justu bizi zen, oain dela urte, oso justu. Eta hemen egite ziren, lan batzuk harrigarri txarrak, aztertzen duzu bersuak, lan harrigarri txarrak. Esate baterako, zubakizu nik enekien horretik esate dizut, jende asko bizi izan urumeatik txirreta eta ondarra ateatzetik, eta pasatzen zitu uretan halako galtza arrunt batzukin jantzita, uretan ondarra ateratzen ibaitik, pasatzen zituen egunean 10 ordu. Orduan, gizarte guztiz pobre hortan, naturalezaren indar batzuk dira oso kaltegarriak. Eta orduan, noski eraso egiten zaie. Bai, eta dago irakaspen hori ez da, nolatan naturak eskaintzen digun eta behar berrezkoa ditugun irakaspen horiek, nolatan gizaki bezala eraldatu ditugun gune horiek eta simbologiak ere eraldatu eta zein beharrezkoa den gaur egun prozesu horiek ez da, ezagutu alizatea, lurrazpian sustraiak direla, zuaitzen komunikazioa, interkomunikazioa ere, erasoien aitzinean, hortaz erretxinearen presentzia, egia da hor, izuazko unibertsoa dago, oso ez ezaguna dena guretzat askotan, eta oso baliagarria zaiguna ere irakaspen gisa ez da, eta gaur egungo garai hauetan. Nere memoria dara eta esango dut, txirritaren berso bat, kolka da oioloka, bai? Oioloka. Txitatzeuna, hazen da berso bat. Kolka txarraren azpilan dauden, txito urrikalgarriak, 10etatik 5 hiltzen dira beste 5 elbarriak. Pizti gaiztuen ikaraz, beti gora begira jarriak. Esan nahi dut, arazo bada, benetan 10 txitotik 5 hiltzen mazaizu, arazo badaukazu urti 10-arena. Orduan, eta ekaitzak zesanik ez, kaskabarrak, zue pentsazazue zein mundutakoa, gezurra dirudi ez, baina zein mundutakoa nik sentitu du nire herrian kojurua. Kojurua zen, zuk sentitu zuinoz kojurua? Kojurua zen ekaitza zea baldimazan, oso bortitza baldimazan, kanpai berezi bat zen, kanpai joaldi berezi bat, ekaitza usatzeko. Eta deitze zitzaion kojurua. Eta zen, alako grabedadeko, agoniko baino handigan. Zea bat, ez? Orduan? Azken galdera baterako uste dut zegeratzen zaigula denpora. Uste dut inglesez galdetuko dutela. Hala da? Hello, thank you for this amazing conversation, very inspiring. Mila esker, benetan solasaldi zoragarria izan da, oso inspiratzailea. Eta Atxaga jaunari galdetu nahiko nioke. 3 paisaia mota aipatu dituzu, Stevenson, Moro eta Faulkner aipatu dituzu. Eta paisaia zehatz bat, 2 etorri zaizkit burura. Bat, Elioten Lur Galdua, eta Gatsby handia, Fitzgeraldena. Iruditzen zait, bizitzen ari garen garai honetan Mad Maxen dekoraturantz mugitzen ari garela. Non kokatzen dituzu paisaia horiek, zein literaturan, zein formatutan? Baldago 4. paisaia bat, edo nik deskribatzen dudan hau, edo aipatzen dudan hau, zuk deskribetutakoetan sartzen da. Paisaiari buruz galdetu dizu, baina zehazki nik ere ez diot ulertu ondo zer zan, ez zegoen hemen itzulpenik.
Galdera motzago egiten baduzu berriz edo, agian zeroan dago. Albaduzu labur bildu, you can summarize what you said. Well, basically, when Mr. Atxaga talked about 3... Bai, funtsean, lehen Atxagak the wasteland by TH. Laugarren paisaian pentsatzen ari nintzen, Eliotzena, Gatsby handiarena. Fitxeraren testuetakoa. Eta nik jakin nahiko nukea, 21. mendean, badaukagun, laugarren paisaia mota bat literaturan. Itzulpena ez du funtzionatzen, eta ez dizugu ulertzen galdera konkretua. Barkatu. Esan behar dut, orain orgoian irakurleanen unea edo unea daukagula, agian galdera hori gertu gaudenean egin dezakezula bertan gaudela. Eta abixatzen didate gainera, ordua dela. Hori da. Beraz, eskerrik asko Asier, eskerrik asko Bernardo, mila esker.